Egunon jainkoak, ETB-ko ikusentzuleok, ongi etorriak bidera. Eliz Barrutiaren eguna ospatzen dugu gaur. Eliza katolikoan denok une bera bizi dugula esatea ez da zuzena. Eliz Barruti bakoitzak bizitasun eta testuinguru bereziak ditu, eta ezin dira erraz alderatu. Adibidez, elizkiden kopurua eta antolamenduaren garapena, apaizen adina, erlijiosoen elkarteak, kuriako zerbitzuen antolaketa, erakunde berezien historia, baliabide ekonomikoak edo apezpikuen egoeragatik, bata etorri berria, bestea jubilaziotik hurbil, bestean gotzi gabe direla. Guzti horiek kontuen hartzekoak dira. Sinodoen bidea erronka bat da Eliza osoarentzat, Euskal Herriko Eliz Barrutiak barne direla. Apezpikuen kolegio izaerak bide berriak ireki zituen kontzilioaren eraginez. Elizen arteko elkartasuna areagotuz benetan. Elizkideen arteko elkartasuna ez dago hain garatua. Frantzisko aita santuak ondo daki Erromatik ezin direla eliza partikular guztiak gidatu. Tokian tokiko elizardura den bereizmena beharrezkoa da. Itxasantuak ezin du apezpiko guztien lana ordezkatu. Apezpikoen sinodoak urratz batzuk eman ditu. Familiari buruzko bizinodoak eta gazte eta bokazioei buruz eskainitakoak jainkoaren herriaren partaidetza zabala bilatu dute. Aurreko sinodoetan gotzainei bakarrik eskatzen zitzaien iritzia, Hurrengo urteko sinodorako kontsulta egina dago, eta Eliz Barrutietako elizelkartek erantzuna bidali dute. Elizan oraindik asko ikasi behar du gauza hauetan, kristau herriari galdera gutxi eta egoki formulaturik behar dira, eta horrela eskaini egin behar zaio. Nola lotuko dira evangelioaren argia edota Elizan irakaspena herri edo eskualdeko egoerarekin? Eliztarren partaidetza ezin da horretan alboratu. Gotzainak ere ezin du bere kasa aritu. Apaizguak eta erlijiosuek badute zer esana. Elizan elkarrizkitaren garaira iristen ari gara. Horri sinodalitatea deritzogu. Elkarrizketa espirituaren metodologiak giro berria zabaldu du gure Elizan. Jarrera hurbilak, apalak, adeitzuak agertu dira, begirunea eta konfidantza uztartuz. Kristau herrixeak askatasunez eman dituen erantzunak, leialtasunez bildu dira eta bidali. Bestalde, sinodoan teologoen ekarpenak oso garrantzitsuak izango dira, bereziki eztabaidatutako gaietan adituak direnean. Sinodoan denek kontzentzua landuko dute, eta askatasunez eta koherentziaz hitz egingo. Askok eskerrona agertu diote aita santuari kontsulta hauengatik. Parte hartzaileek adierazi dute entzunak sentitu direla eta askatasunez hitz egin dutela. Gutxi baina ezin egona eta adierazpen garratzak ere entzun dira batzar hauetan. Elkarri entzutea izan da espirituaren iradokizunak jasotzeko bidea. Sinodoaren ibilbide hau ez da berehalakoen amaituko. Askok uste dugu gure artean geratuko etorri dala. Elizaren berezko jokamolde bezala. Elkarrekin ibiltzeak apaltasuna eskatzen du beti. Badakigu elizbizitza zaila dela, gainetiko elizkideak arreta zentzutea, ulertzea eta onartzea erraza ez dalako. Baina ezinezkoa litzateke evangelioaren poza eta itxaropera transmititzea elizarik ez balego. Elizaren gizarte ekintzari nor jarriko dio mugarik? Baztertuak, pobreak, gaixuak, errukarriak hortira. Hauek aldarrikapen haundi egin barik ere, deialdi sendoa egiten diote Elizari. Emakumen duintasun, askapen eta garapen norabide, nork eta zeren izenean motelduko du.
hemendik aurrera gai hauetan, elkarrizketa ugari eta egunarri galanta beharrezkoak izango dira Elizaren barnealdean. Laikoen esku hartze erantzunkidea berriz, adorez bultzatzekoa da. Gazteak modu nabarmenean eta umeak elkarren segidan, gure elizbarrutientzat erronka nagusia dira. Eta eginkizun garrantzitsua izan arren, gure elkartetan ez dugu besteko kemenik jartzen. Eliza ez da erakargarria ordu hauetan, kontuan izan behar dugu. Elizkideen prestakuntza ezinbestekoa dugu. Egoera berrian, oinarritik ikasi egin behar dugu kristau izaten. Betidaniko ereduak onak izan arren, baina gaur kristauak gu gara eta guri dagokigu. Bide laguntza espirituala landu eta sakondu egin daiteke. Elkarrizketa, gogoeta eta bereizmena tentuz eta ondo egin behar izaten dira. Eliza nahitaezko baldintza da Jesu Kristoren evangelioan bizi ahal izateko. Kristau elkarteak bide zoragarriak egin zituen historian eta zoragarriagoak ere asmatuko ditu geroago. Elkarrekin aritzeko gogo handiak somatzen ditugu kristau elkarteetan. Kristau elkarte txikiak altxor ikaragarri baliotsuak dira eta zaindu behar ditugu. Emakumearen berdintasunaren egiteko, bai. Gizartean jarrera irekia, begikorra eta inplikatu agertzeko, jakina baietz. Fededunok elkarte erantzukidua osatzen dugula, egiaz munduan agertzeko, gardentasunez gabiltzala adierazteko, aulesiak bat ere eskutatu barik. Gaurko hizkera ulergarria erabili nahi dugu, ez dugu beti lortzen, eta denek uler dezaten Frantzisko Aita Santuaren moduko agintari jator, argia eta ausarta, ez dala inun ikusten Elizan ezik. Igande on, ETB-ko lagunok, urrengo domekan jarraituko dugu. Ondo izan, agur.